Errenteria horreretan izan da gaur Nahiaren bira. Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da Nahia, eta maite dugun Gipuzkoa eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak biltzen segitzen du Euskal Herrian barrena. Aberastasuna modu justua manatuko duen herria da gure Nahia. Aukera berdintasuna bermatuko duen herria da gure Nahia. Lan duina bermatuko duen herria da gure Nahia. Kale garbiak izango dituen herria da gure Nahia. Elikagai osasuntsuak eta merkeak bermatuko dituen herria da gure Nahia. Ezberdintasun sozialak amets txar bat izango diren herria da gure Nahia. Otegi lehendakari da gure Nahia. Eta euskaraz biziko den horereta da gure Nahia.